erabileran aurrera egiteko, ezagutzen aurrera egitea ezinbestekoa da. Ezagutzen ez dena ezin da erabili. Eta amaitzeko, kartzen dizugu, kasualidadez, hau prestatzen ari ginenan, ikusi genuen Twitterren, Blas de Otero, Bilboko poetaren olerki bat, bera bilbotarra zen, baina jatorriz Durangarra, eta Orozkokoa uste beste familiaren parte bat, euskara ez zioten transmititu, bera 70. hamarkadan hil egin zen, ez zuen ezagutu, irakasten sistema eta guztia ez zen ezagutzera iritsi, baina bera konturatu zenean ez zitela euskara transmititu, olerki hau egin zuen, ez dago osorik, luzea bai da, baina hor, ja, berak eskubidetaz hitz egiten du, bera arbasoen hizkuntza ezagutzeko eskubidea aldarrikatzen du, salatzen du hori eta herentzia hori itzultzea eskatzen diote, ez? Eta beraz guk nolabait hau ekartzen dugunean eta pixeat Blas de Oteroren oihu hori gaur egun, ez? Hona ekarrita da, ondorengo belaunaldiei Euskal Herritarrei herentzia hori transmititu behar diegula eta itzuli behar diegula, ez? Eta hori gure zorra dela eta batez ere arduradun batzuen erantzukizuna izan behar duela, ez? Beste gabe, mil esker entzun izanagatik. Eskarrik asko, eta gizor duen, egia esan, 8:05. Ordu bete daukagu, ez du esan nahi ordu osoa egon bargarenik, baina bai, hasieran esan bezala, gonbidatu nahi zaituztegu ekarpenak egitera, iritziak, kritikak ere, zerbait gaizki ez baldin badago, edo ezagustasunik baldin badago, irekiak eta gustora entzungo ditugu, hobetzeari begira. Hortarako mikrofona dago eta hasi aurretik, bestela astuko zaigero amaieran, aipamen bat egitea, dokumentu osoa, astu zait hasieran egitea, Aztikerrek egindako lan osoa eskuragai daukazu Euskal Herria Euskaratzen webunean, nik uste ere sarean hortik ere beste nonbait ere eskegi dutela, baina ez lan osoa bakarri baizik eta gaurko bi aurkezpen hauek eta gero Euskal Herria Euskarazek egiten duen hausnarketa, Euskal Herria Euskaratzen webunean dakazue eskuragarri eta bertatik jetxi dezakezue, irakurri, aztertu eta kritikak egiteko. Eta hor hitz bat bago, zure daitza. Eskerrik asko, nik egur pixka bat eman nahi nizueke, edo asko, harrigarria egiten zait gure problemarik handiena, Euskaldunon komunidadearen problemarik handiena, iparraldean eta Nafarroko eremu mistoan eta hegoaldean daukagunean, zuek etortzea behin eta berriro Eusko Jaurlaritzari egurra emanez. Nik ez dut esaten arazorik ez daukagunik EAen, baina zuen datuen aurkezpenean oso garbi iruditzen zait, oso alderakoiak zaretela. Esan dituzenak egia dira, baina ez dute garapen bat erakusten. Eta nik galdetu nahi, gero jarraitu nahi ditz egiten, baina galdera bat egin nahi nizuek zuei eta Aztikerreko teknikariari edo, harritu nau, esate baterako bat ere ez kontatzea ze garapen izan duten 3 ereduek, A, B eta D ereduen matrikulak EAen lehen hezkuntzan. Esate baterako. Aurre hezkuntzan aurten 2017-18 ikasturtean, edo nahi baduzu 16-17an, EAen zenbat ikasle matrikulatu da A ereduan, zenbat B ereduan eta zenbat D ereduan. Eta evoluzioari nolakoa izan da. 1975ean edo 6an uste dut Siadekok bere ikerketa egiten duenean, EAen irakasleen 5% da euskalduna. Eta ikasleen iaia oso txikia, 5% iristen ez dana da D ereduan edo euskaraz ari dena. Eta niretzako porrota litzateke EAen baldin eta 35 urte hauetan edo 40 urte hauetan
atzera egin izan bagenu, edo behintzat aurrera egin izan ez bagenu. Baina, esate baterako, D ereduaren matrikularen bidea, D ereduaren matrikula bidea aurrezkuntzan, nolakoa izan da 82 gaur egunera? Hortxe daukazu irudian. Ez da uste hori danik ez, bai. Zehatzen baldin bagara, azkeneko ikasturtean, azken aurrenekoan, 2015-16, 178 D ereduan, 118 B ereduan, eta 103,1 A ereduan. Nik oantxe buruan ez daukat, nik uste nuen B eredukoa txikiagoa zala oraindik, eta D eredukoa ez naiz hortan esartuko. Baina hori da gaur eguneko argazkia. Orain arteko datuak izan dira orain arteko egoeraren ondorio. Gaur eguneko datuak Eusko Jaurlaritzaren politika on edo txarrak eraman gaitu matrikulak euskerazko ereduetan, B eta D ereduan, izatera 100% parekoa. Badakigu, B ereduak ez duela behar adina euskalduntzen, eta D ereduak ere ez duela behar adina euskalduntzen. Baina hor daude gure erronkak. Ez Eusko Jaurlaritzak egin ez duen hortan, baizik eta denon artean nola demontre lortzen dugun D ereduko ikasleak euskalduntzen eta B ereduko ikasleak euskalduntzen. Euskal ereduetara eraman ditugu. Nik uste nuen inkluso D ereduko handiago zela eta guantxe ez daukat begiratuko ditute datuak, ze badauzkat 2013 arte behintzat. Problema ez dago Eusko Jaurlaritzaren politikan, problema daukagu guk euskaldunok, euskaldunon komunitate bezala. Ez dugu B ereduan nahi, hori, datu horiek nahi nituen eta iruditzen zait beste batzuk direla arazoak. Ez dela Eusko Jaurlaritza, baizik eta euskaldunon komunitateak dugune arazoa eta iritziak egon litezke jarraibide horretan, baina gure benetako arazoa berriro diot iparraldean eta Nafarroan daukagu, eta zenbaki hauekin gero zerbait gehiago lortzen. Eskolatako eredua, ikastetxetako eredua hobetu behar dugu, Itza, ni aipamentxoa bestik ez, arrazoia dakazun bezala, aurrera biratu beharra, hemen esan dan guztia egia da ere. Eta hauzia da, nahi genuna zen ikustea ze goratan egon den eta ze evoluzioa egon den, zer hobetua baldin badago, hobetu dezagun, ez? Ez erortzeko besterik gabe konformismoan eta egin dezagun D ereduaren aldeko apustua besterik gabe, ez? Beraz, gure ustez, hamarkadetan luzatu daitezke, baina hamarkadetan luzatzeak, joera, 100% iritsi da D eredua, izan daiteke nolabait, esperantza bat, etorkizunean iritsi gaitezkeen, ez da egoera desiragarri batea, baina gaur egun ezin dugu bestelako neurririk hartu hori azkartzeko, hori benetan jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko, eta gure ustez esan dakoa, proposamenean irakaste eredua gainditze. Baina eske, guri ez dagokigu neurriak hartzea. Ez, baina ez da esperdura kontua. Historia da, gu planteatzen duguna da, proposamen zehatza egin du kontseiluak egin zuen gara eta mahai gaina eta hezkuntzako eragileak hemen daude eta proposamen zehatzak egin dituzte. Guri EHri ez dagokio proposamen zehatzak egitea, gu ez gara hezkuntzako eragilea. Guk hauzi bat mahai gaina jarri nahi dugu. Eta beste gabe alderdikoia gara, zalantzarik ez izan alderdikoia gara. Gu Euskararen aldeko alderdian gaude eta Euskararen aldeko alderdian beti egongo gara. Eta salatzen dugun bezala Eusko Jaurlaritzaren gaizki egin dituen politikak, salatu behar direlako, hemen bakoitza ere funtzioak ditu, salatzen dugu Nafarroan eta Lapurdien Nafarroan eta Zuberoan dagoen errealitatea. Ez da neurri kontua, esaten duguna da, hemen Euskararen ikuspuntutik gure ustez, eta hau zalantzea alderdikoia da esaten dugu, hori da guk ikusten dugun errealitatea ez.
Hitza Bueno, daude... nik uste dut tokatzen zaidala. Hitzak hartua daude... Bai, hartuta. Bueno, nik Azierri galdetuko nioke, nik azterketa soziologiko hauei hutsune bat ikusten diet, irakaslegoaren asuntoa. Hemen jakin beharko genuke, 83an jarri zenean hezkuntza sistema eta lege hori guztia eta bar, zenolako egoera geneukan irakaslegoaren aldetik. Ez geneukan unibertsitaterik, ez geneukan ezer, nola formatu ginen? Ze erantzun eman genuen? Orduan, horrek ere eragin handia izan du, naiz eta ereduak euki, naiz eta politika bat euki, horrek eman du, baita ere, bere eragina izan du, gero lortu ditugun emaitzetan. Nik uste dut problema larrienetako bat hezkuntzan daukaguna momentu honetan, da ze hizkuntz maila lortzen duten gure ikasleek, ia konfortable sentitzen diren hizkuntza erabiltzerakoan. Eta hori ja baieztatu genezake, generazio oso bat atera dugu hortik, ez bi generazio atera ditugu ja. Porque ja, 80ean jaio direnak idazten ari zaizkigu ja, idazleak dira. Orduan, ia, ez dakit, 3 txanda pasatu dira, esango genuke, eta hor ikusten ari dira baitza ere, emaitz batzuek aurkeztu dituzuen datuetan. Orduan, azterketa osotasunean egin behar da. Eusko Jaurlaritza ez da makina bat, ez da robot bat, alde batetik sartzen direna ikasleak, ez dakizei tornu aldatzen zaienak eta bestetik ateratzen direnak. Osea, eredua da tornua, sartzen ditugu ereduan eta ateratzen dira, horrela ez. Soziologia gauza askoz ere konplejoagoa da eta irakaslegoaren asuntoa oso importantea da. Euskal Herriko Unibertsitatean filologiak jarri ziren indarrean 80ko hamarkadan ia. Filologiak, baina hizkuntz irakaslea eskola batean ez da euskera irakaslea, ez gaztelera irakaslea, ez ingeles irakaslea. Dira irakasle guztiak. Galde iezaiozue irakasle horiei zei hizkuntzetan sentitzen diren konfortable. Orduan, hori da lehenengo daukagun arazoa, beti gaude baloia kanpora ateatzen, zelaitik kanpora ateatzen. Eta zelairatu behar ditugu eta galderak egin behar ditu zergatik gertatzen dena. Pentsatzen dut hori oso garrantzitu dela soziologia azterketa bat egiten denean. Eusko Unibertsitatetik atera den jendea irakasle izateko gehienak, nik uste dut Euskal Herriko Unibertsitatetik atera direla, ze mailatan daude. Egin da azterketarik, unibertsitatea badauka azterketarik horretaz, irakaslegoaren formakuntzan zenbat diru sartu da, porque horiek ere datua dira, ze emaitzak eman dituzte, zer dago gaizki, zer aldatu behar da, hori guztia sartu behar da azterketa soziologiko batean. Eta eskolak badauka hor zer ikusi, porque horren emaitza eskolara dator. Nire kezka da, orain magisteritza eskolatik ateratzen diren irakasleen hizkuntz maila. Eta horiek dira 83an eskolatu genituena gure sisteman. Orduan,
Ez, bai, orai. Zaten nuen, ikerketa guztiak, eztabaida urteetako eztabaida. Ni goratzen zait, EKB sortu zenean, 1986. Orain bai. Urte horietan eta hasi ginen matrikulazio kanpainekin eta gogoratu behar da zertarako sortu ziren A, B, D eredua. Jatorrizko planteamentua eta hemen edade batekoak eta hezkuntza mundukoak direnak, D eredua sortu zen jatorrizko euskaldunentzat. B eredua sortu zen euskeratik hurbil, soziolinguistikoki hurbileko zirenentzat, eta A eredua sortu zen jatorrizko erdaldunentzat hurbiltzeko. Eta izan zen gizarte mugimendua EKB buru zela matrikulazio kanpainak puskatu zuena matrikulazio dinamika. Jaurlaritzak hasieratik matrikulazio kanpaina egiten zuen euskaldunak D eredura. Jatorrizko euskaldunak B eredura zonalde soziolinguistiko euskaldunetan eta gainerako lekuetan A ereduraren aldeko apostua. Eta izan ziren ikastolen mugimendua alde batetik. Baina bestetik gurasoen mugimenduak puztu egin zutena aldaketa hori. Hori ukaezina da eta ikerketak egin beharko lirateke jakiteko D ereduaren edapena zeinen esker gertatu izan den. Bueno, hori da datu bat. Eusko Jaurlaritza, hemen ez dago inor Eusko Jaurlaritzaren kontra esalde. Hemen datuak bildu izan dira, hemen Asierrek egindako lana, ikerketa nik irakurri dut, iturri askotako datuak dira eta denak eta ikerketa guztiak ondorio beretsuera ematen gaituzte. Zein da ondorio hori? Hizkuntza eredu sistemak ez duela balio ikasleria guztia euskalduntzeko. Imagina dezagun gauza bat. Matematika kurrikuluma ikasleen DBH mailerarako matematika maila jakin bat ezagutu behar dutela derrigor. Eta horretarako egiten dira ebaluaketak. Ez, nik... Ni ari naiz hemen aurreiritzi bat, nire iritzia ematen ari naiz, besterik gabe. Hemen esaten ari naiz, eta Eusko Jaurlaritza agertzen baldin bada, dagokionako da, baina hemen datuak begiratu behar dira. Eta datuak ukaezina dira. Ez bakarrik ikerketa honetan, ikerketa honi lotutako datu guztiak. Ezke hori da ukaezina. Begiratzen baldin baduzu, Bitor, Bilbon, beste datu bat. 2006-2011. 4.000 euskaldun gutxiago daude. Begiratzen baldin baduzu erabileraren datuak. Erabilera bera doa. Begiratzen baldin baduzu, hau da, aldagai guztiak euskerari lotutakoak, baina esaten ari naiz, begiratu joera. Hau da, matematika pixka... Barkatu, hitz gehiago daude, ni bakarrik... denak hitz egiteko aukera izan dezaten, ez? Ni bakarrik esan nahi dut pixka bat, eztabaida hau, behar bada, ez da momentu honetan, nik bai eskartu nahiko niek egindako alegina, eta ez bakarrik hemen, legebiltzarren eta gaia puri-purian dago eztabaidatzen ari da, azken 2 urteotan, eta testuinguru berertzuan. Orduan, aterabideak, nik uste bat nator, planteatu egiten dena, hizkuntza ereduen sistema aldaketa behar du. Eta hori da planteatzen den gauza bakarra. Ez? Hizkuntza eredu beretsua da, Bitor. Barkatu. Hitzak hartua daude, mesedez, respetatu hitzagun beste hitzak. Ez. Paul Bilboak dakaitza. Bueno, Arratsaldeon edo Gabon. Bueno, pues nire nik eta behin zorionduko dut lana. Eta zorionduko dut, eta bai, uste dut badakidala zein den Nafarroako egoera, uste dut badakidala zein den Ipar Euskal Herriko egoera, baina interesgarri iruditzen zait, EAeko eredua sakonago aztertzea, hain zuen ere, Nafarroan Ipar Euskal Herrian gauza askotan EAeko hizkuntza politikari kopiatzen zaiolako.
Eta hemen, teorian, egoera hoberenean, non hizkuntzak estatus ofiziala duen, zuek esan duzuen moduan, ofizialtasunak ondorio juridiko batzuk esartzen dituen irakaskuntzan, ofizialtasunaren ondorioz ikasleek derrigorrezko hizkuntza amaitzen dutenean, teorian hizkuntza ofizialen ezagutza egokia izan behar dutela eta bar, pues datu hauek baldin baditugu, pues uste dute erraza dela jakitea hizkuntza ofiziala ez den tokietan, eta gainera, bai Nafarroan, bai Ipar Euskal Herrian, Nafarroko eremuan zabalenean, eta Ipar Euskal Herrian hizkuntza ofiziala ez den eremuetan, pues hor zein den egoera horregatik indesgarria iruditzen zait, justuki korpus juridiko eta barrekoa aldekoago dugun eremu horretan ikustea zenolako arrakasta izan duen hezkuntza politika. Horrexegatik, zandakoa, indesgarria iruditu zait gainera, datu asko gurutzatu izan delako, eta ni benetan estadistiketan horretara ditua, hitz egin da ereduez, hitz egiten da gaitasunaz, hitz egiten da bere garaian 2005an izeik egindako, zain dute hor ja aztertu zalako ikasleek ze gaitasuna zuten, eta azken finean datuak hortik etorri direlako. Urteetan izan da, eredueak agorruta zuetera, eta bar, eta bai, nik ere esan ezak, eta kasu agian 83-84an agian, ez zegoen irakasle nahikorik horretarako. Baina iruditzen zait, 2005an inflexio puntua egin behar zela. 2005an bat zegoen ja irakaslegoai dagokionez, gaitasun egokiorik orduan jauzia egiteko. Eta iruditzen zait, garai hartan gainera, izeiko ebaluazio proba horiek horretarako egin ziela, ez da, esen eman jauzia. Baina, karo, 2005-etik honezkero beste 13 urte joan dira. Hemen denboraren zikloak gero tarinago pasatzen dira. Orduan, lehenengo hori, desde luego, interesgarri izuzelako horregatik. Teorian, hizkuntza politika eredugarria izan daiteken eremu horretan, ikusielako, zenolak gabezia dauden. Nik beste, puntu asko dago, baina, laburtzeko, beste puntu bat, eta noski, eta askotan esan dugu, eta kontseiluaren proposamena egin zenean, ikasle eskolalistzunak, hori izan zen, zutabetako bat, alegia, argi dago, ikastereduen sistema gainditu behar dela, eta ari gara hori, ikastereduen sistema gainditu behar dela, alegia, beste ikasteredu bat jarri behar dela bian. Badakigu, gaur egun, eredu horretatik ezagutzun degunetik hurbil dagoela, baina hori ere ez dela. Orduan ere agertzen zen, hor kontuan arabera, eta horrekin ez dut bat egiten, gaur nik entzun dut, zailburuaren esan dago eratia, ez dut bat egiten, alegia, egoera solinguistikoen araberako helburuak ez, egoera solinguistikoen arabera, egin beharko dira inbertsio gehiago. Alegia, gutxiago daukanari gehiago eman, eskuara gutxiago daukanari gehiago eman beharko zaio. Noski ez dala gauza bera, ni ingurun erdaldun batetik nator, algortan edo azpeitin, badakizu hor non egin beharko den inbertsio gehiago, baina horrek ez daka zer ikusiri gaitasuna jeistearekin, eta nik hor bai ikuste dut arriskua, gaitasuna jeistea ez inbertsioak handitzea. Baina, esan dakoa, eta orduan, hitz egiten zanean, ikasteredu orokortuat abian jartza, ikusi dugu zeinak izan duen arrakasta, eta hori ikusi da, eta arrakasta zere hitz egin behar, hori ere aipatu duzu, arrakasta egondalako, baina nola egiten dugu arrakasta hori orokortzea. Pues ardezagun eredu horrek ere segabezia izan ditzaken, zuzen ditzagun, eta hortarako behar diren baliabideak eta bar. Eta hirugarrena, eta hori askotan esaten da, eta horrek ere eragin handia dauka, eskolak, hezkuntza sistemak eta barrekoak, gure belaunaldi berri tresna batzuk eskainiko dizkie. Baina, beti esatu gauza bera, baina eskolak bakarrik, hizkuntza sistemak bakarrik, bere kasa ez du Euskal Herria euskaldunduko. Alegia, eta kontseiluaren hizkuntza, ikasle eskolean izuna proposamenean, hori ere jasotzen da. Hizkuntza politikan ere aldaketak egin behar direla. Alegia, espaziorik ez badago gero gazteoiek euskara erabil dezaten, eta bar, bai, basagian gaitasun batzuk izango dituzte, maila akademiko eta bar, eta gero hori, herri, alegia, erdaldunetan, espaziorik ez badago, referenterik ez badago, alegia, bat egitu dut irakurketanekin, eta honek behar duela gero bestelako hizkuntza politika bat. Hezkuntza sistemak eskineko die, eskini behar diena. Horregatik, konformioz, eta iruditzen zait, orain, aldeko izan izakeguen bat faktore. 83an agian, irakasle guztiak ez ziren gai, hor egin da inbertsioat, eta horrek eman du arrakasta. Gaur egun posible da jauzi hori egitea. Eta horrean, nik bat egin dut horre egin da irakurketarekin ez. Guk egia da, guk jarri genuen, gure proposamena egin genuenean, derrigorrezko hezkuntza amaitutakoan, gutxienez, hori ere
azmanetan, bebi, bebi mailari dagozkion gaitasunak lortu behar zituzkela, pentsatuz, ikasle hori gero batzilergoa egiten badute, hori C bat eskuatuko luketela. Orain antza bebi, karo, kontua da, hemen formula magikorik, alegia, badakigu euneko eunean bebi hori lortzeko aldaketa egin behar dela. Modu orokortuan nahi badu gaitasun hori herri ez. Horren kontua behar, borondate politiko dagoen jauzi hori egiteko. Apa, egia esan da, pizkat errepikatuko naiz. Baina lehenkotea, zorionak motea, Herri Euskaraz eta Stikerreri, nik uste dut, olako datuak edo bintzat olako ondorioak ataratzea ez dela batera erreza, bereziki, de eredu matrikulazioaren datuak erabili dituzulako. Egia esan da, eta nik uste dut azpimarratu behar dela 2005ko froga hori, azken finean, horretan ikusten zen benetan, zein zen gure ikasleek derrigorrezko bigarren maila amaitzerakoan zuten maila. Eta horregatik nik uste dut atzoko proposamenean elemento oso interesgarri bat dago. Helmuga bezala ipintzen badugu hori, horrek eraman behar gaitu urtero ikasle guztiek froga hori egitera. Eta hori egiten badugu jakingo dugu urtez nola goazen. Orain zer daukagu, 2005koa eta gitzi gora bera, de matrikula hortik ateratzen ditugu ondorioak. Baina hau indarrean ipintzen bada eta urtero egiten bada froga hori jakingo dugu benetan nola joango gara, nola goaz. Ni bat nator ikasteri bat desagertu direla, nik uste 2005ko froga izan zala guztiontzat, hau ez dugu ondo, hau de eredua guzti ez du euskalduntzen, hori izaten genuen 2005an. Beraz, ikasteri bat desagertu behar direla bat nator, murgiltze eredua ezarri behar dela argi dago, baina horrekin lotutan ere ustez garbi planteatu behar dugu zein izan behar den helmuga derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzen denean. Eta ni hor bat nator egin den planteamendu, bebia izan behar da. Eta gure burua ere ez dugu engainatu behar, gaur egun ere hezkuntza eragile askok ez dute hori begionez ikusten. Eta esaten dute derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerakoan, helburua B bata izan behar dela. Beraz, Jaurlaritzaren lausotasuna hor dago, baina hezkuntza eragile bat baino gehiago, oraindik ere horretara ez da iristen. Oraindik ere aldarrikatzen duena da B bat derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerakoan. Beraz, nik uste dut, bi neurri horiek, nik uste dut proposamena hor dagoela, nik uste dut momentu honetan, biztan da, helmuga hori lortzeko, ikastereduak ezin direla egon, B2 bada helmuga, A ereduko ikasleek ezin dute B2 inoiz lortu. 2005an A eredukek ez zuten ez da frogarik egin, argi zegoelako ez zutela inundik inora lortu. Beraz, guk aldarrikatu behar duguna, eta nik uste indarra ipini behar dela da, nahi bada, benetan, proposamen horretan agertzen dena lortu, ezin bestean ikasteredua desagertu behar dira, eta murgiltze ereduak indarrean ipini behar dira. Eta amaitzeko berriz ere zorionak egindako batek. Bueno, nik hasteko eskerrak ematea, uste gaina oso momentu honean datorrela zuek egin dezuten lanketa hau. Orain, galdera bat dut, ez dakit zer asmo dezuten hemen egindako aurkezpen honen arira. Ez dakit aipatu dezulako atzo hezkuntza akordioa edo aurkeztu dute, behintzat oinarrizko bat, hainbat eragile elkartu dira, ez dakit hemen plantamentu bat egin dezute ikaste ereduek beraien ibilbidea egin dute eta oso garbi ikusten da horrek ez duela gure herria euskaldunduko naiz eta ados nagoen eskola bakarrik ez duela euskalduntzen, baina hain hezkuntza zaigea eta eskola zaigea. Plantamentu bat egin dezute, ikasle euskaldun eleanitzak bere garaian landutako txosten bat, pentsatzen dut orain hori ere nolabait berriro eraztertu beharko litzatekela eta zehaztasun maila handiago bat beharko lukela, baina galdera zuzena da. Aprobetxatuz orain, hainbat eragile elkartu diala hezkuntza akordio baten pean, asmori baote dezuten, eragile horien gana jo, eta hizkuntzari dagokionean gure herriak ze bide hartu beharko lukeen azaltzekoa. Orain arteko bidearen porrota azaldu, nik uste dut datuak hemen eman dituzuela, eta zein dan aukera eta aukera badago txosten batean. Uste horrek errestu ingo lukela, ze antzadanez epe bat ere badago zera ekarpenak egiteko,
Beraz uste dut, ezin degula aukera hau galdu, eta gutxienez, ekarpenak egin behar dituzten eragile horiek, aipa dezakete, ekarpen bezala dezakete, ikaste ereduak ez ditugu ikusten gure eskolak eta euskalduntzeko bidea denik, eta hau izan liteke plantamentua. Bai, ikerketa lanari dagokionean, kontuan izan behar da, ikerketa lan honen funtzioa beste gabe da, azken finean, astintzea, pixat mahai gainean jartzea gaia, berriz ere nolabait esatean, edo eztabaida irekitago, ordan eztabaida hortan pixat ere astindu nahi dugu. Bai da gure asmoa, ikerketa lan hori eta eragileekin partekatzea eta zabaltzea, eta instituzioa eta hezkuntza sailera eta eramango dugu. Baina hortik harago ez dago proposamen zehatzik dinamiketarako, ez? Zeren gu behintzat argi dago gauza bat, eta Euskal Herrian euskaraz, euskararen aldeko mugimendu izanik, gure funtzioa ez da esatea hezkuntza nolako izan behar duen, nola arautu behar den, azken finean hor, bazaudete beste eragile batzuk asko hobeto dakizuenak, eta beraz, guk nola sentitzen gara eragile horiek egiten dutenaren parte, ez? Eta bereziki, eta horretik aipatugu, kontseiluak eta kontseiluan dauden hezkuntzako eragileek horiek markatzen dute iparra, ez? Gu bai, nolabait deia eta aldarria eta gaur plazaratu duguna elkarlanerako eta pixat indarrak batzeko norabide egokian, partekatzen dugu norabide honetan, eta bai deia ere, alde behar bada eta garai batzuetan, garai askotan, eta azkenean hamarkadetan egin dugun bezala, eskolak euskaldundu behar duenaren aldarri horren inguruko dinamika abiatzea, baina ez dakagu proposamen zehatzik, ez? Osatxo bate, zain dute guri dagokionez, zain dute guk abenduaren lauan egin genuen Euskal Gehiengo Sindikalarekin eta hezkuntzako eragile garrantzitsuekin agerraldi bat. Hain zen ere, honi lotuta, orduan gogorazi genuen hor badagoela, batetik ikasle eskola institutuak proposamena, non gure bazkide, alegia hezkuntza komunitatearen gehiengoarak adostako dokumentua zen, hor ere badagoela hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa, non asko zeratzikimendu handia dagoen eta protokoloak hezkuntzaren eremuan jasotzen duen esentzia oinarrituta dago ikasle eskola institutuak proposamenarekin, nolabait agerraldi hori egin genuen irudikatzeko, zein ziren gure eskakizunak, eta noski, gaur publiko egin dugu, proposamen horiek aurkeztuko ditugu, proposamen zehaz bezala, oain zabaldudan zera epealdi honetan, eta ondorio estatu nahi dugu, nahiko genuke, gurekin bat egin zuten, bai eragile sindikalek eta hezkuntzako eragileek ere, nolabait bere egingo dutela. Kontseilu bezala, erregistratuko dugu hurrengo astean, proposamena, legia jardunean listunak, eta protokoloak hezkuntzaren inguruan dituen neurriak, uste dugulako gainera, proposamen horiek, baino adostasun handiagorik, ez duela inolako dokumenturi gaur egun Euskal Herrian hezkuntzai dagokionez gizarte eragileen eta eragile sindikalen aldetik. Orduan iruditzen zaigu, gu ez gara alderdi politikoa, gu ez gara, baina teorian horren atzean, ikasle eskola institutu proposamen atzean daude, bai Euskal Herriko ikastolak, bai sortzen, bai kristau eskolak, bai EIGE, bai ikasi, eta protokoloan, horrek gehi Euskal Gehiengo Sindikalak, beste eragile batzuk. Iruditzen zaigu, kasu egin beharko lioketela. Esan diate, laurden gutxitan bukatu behar dugula, 7 minutu geratzen zaizki, ordan norbaitek hitz egin nahi badu. Barkatu behar bada lehenagoko berotasunagatik, nahi hola ateratzen zaizki gauzak askotan, ohar bat egin nahi nuen ereduen gainean. Nahi iruditzen zait, D eredua dela euskaldundu lezaken bakarra, uste dut D ereduak arazo handiak dituela ikasleak euskalduntzeko batez ere erabat ia orokortu denean, eta ordan oso jatorri arrotzeko eta oso euskaratik oso urruneko jendea aidalako saiatzen euskaratzen, baina iruditzen zait momentu honetan ereduen aurkako borroka irabazten ari garela, hori da seinale, eta PP-ri edo indar espainol zalei aukera ematea izango litzatekela ereduen kontra egitea, beraiek gure kontra egin dezaten eta gure demokraziaren kontra. Lortu dugu
iaia D eredua orokortzea, gurasoi aukera emanez nahi zuten aukeratzeko. B eredua ere oso bera dijoa. Gizarteak konbentzitu genezake, konbentzitzen ari gara benetan, gaur egungo matrikuletan, hori ikuste aurrezkuntzakoa dela, baina matrikulan ikuste pixka bat handigoa dela hoendik, naiz eta aurrezkuntza osoa ez izan horrelakoa. Gure aldetik akatsa izango litzatekeela, nire ustez ereduen kontuan markatzea gure borroka. Hori ja irabazita daukagulako nolabait. Eta gure borroka benetan da, lehen aipatzen zuen bezala, nola aldundu irakasleak, eta nola sinestarazi guk geure buruari posible dela D eredutik ikasle euskaldunak ateratzea. Eta hor sekulako erronka daukagu, ze zaila da. Gaur egun D ereduan ikaslek espainolez hitz egiten dute. Baina leku askotan ez bakarrik patioan eta hori, geletan, ni nago aurten errenderian alako eskola batean, eta D ereduko irakaslei espainolez zuzentzen zaizkie besterik gabe. Eta zaila da, izan gure tolerantzia maila hortara ari da iristen, eta hortik zaila da ikasleak 16 urterekin legeak esaten duen bezala ateratzea euskara eta gaztelaniako maila berdintsuarekin edo bebiarekin. Baina nik uste irakasleen orokorren kezka eta arazoa dela, eta ordan hor gustatuko litzaiake indarrak batzea guk jaurlaritzak eta kezka dugun guztiok nola lortu hori gainditzea. Hor daukagu erronka, nire ustez ereduen kontra joatean baino ze irabazita daukagu. Eta borroka pasatu alitzateke nire ustez horretan jotzea. Beste azken hitzik edo, norbaitek... Badakizula D eredua nola dagoen, ni Bilbora juten naiz irakaslenago DBH-ko instituto batean, eta A, B eta D ereduak daude instituto berean, eta B eta D nituzke bereiziko, eta B eta A ere iaia batez. D ereduan ikasle gehienak ez dira kapaz bi esaldi jarraian egiteko ondo euskeraz. Ez dira kapaz, hori baldin bada D eredua eta defendatu behar badugu hori, esango jazu. Ereduen hau agortuta dagoela, erabat ados. Kontua da, behar degula euskaldunduko duen eredu bat ez dara D eredua. Eta izan barko luke, agortuta dago nontatik, kanpoko beste zerbait. Eta gero, baita ere, aberastuko dugu hezkuntzak egiten duen ekarpen hori, hezkuntzatik kanpoko beste esparru guztiekin. Esan diguna ez, eskolak bakarrik ezin dingo duelako euskaldundu, baina argi dagoena da, agortuta dagoela, eta esatea irabazita daukagula, ustet, oainik bide luze bat daukagula, ze... Ni besterik gabe esan nahi nuna zen, gaur egungo D ereduak ere, dakala, hanka oso motza. Eta ez goatzen. Barkatu. Azken hitzik edo espaldin bago bestelako iritzirik edo eskarrak ematea etortzeagatik. Azken aipamen bat, gure borroka Euskal Herri osokoa denez, hurrengo deialdi bat luzatzeko aprobetxatu nahi dut hau. Iruñean, martxoaren 24an barkatu, manifestazio nazionala deitu dugu. Astu izaile maia. Ofizialtasun aldarrikatzeko, ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herri osoan, gure borroka ez delako bakarrik hezkuntzari lotu ez. Eta hemen aipatuan bezala, konponbide integrala izan behar du, hizkuntz politika osoari eragiten dio, eta estatusean aldaketa osoa behar dugula, azken finean, horrelako hauzi, partzialak edo aurre egiteko azken finean, ez? Eta horregatik, gonbidatzea, martxoaren 24an, Iruñan ingo dugun manifestazio hortara bertaratzera, ez? Eta mila esker gaur etortzagatik.